Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz antzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoituz, hoi jainko zure graziaren bidez sendatu egin gaituzu, eta lur honetan jadanik zeruko ondasunen jabe egin. Zuzen ezazu eguneroko gure bizitza, eta eraman zu zauden argi horretara. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Mikeas profetaren liburutik. Larratu ezazu jauna hartzai makilaz zure herria, zure ondareko hartaldea, bakarrik eta sastrak artean bizi da eta lur emankorrez inguraturik egon arren, larratu bedi, basanen eta galaaden, aintzinean bezala, erakutsi izkiguzu mirariak, Egiptotik atera ginduzun egunetan bezena. Nor zu bezelakoa, nor zu ainako jainkoa, zurea dezun herrian bizirik geldituei gaiztakeria barkatu eta biurrikeriari ezikusiarena egiten dionik. Haren haserreak ez du beti irauten, maitasuna zaio atsegin eta berriro ere izango du errukia guretzat, zapalduko ditu gure gaiztakeriak eta itsas ondoran botako gure pekatu guztiak. Horrela zure maitasun leiala agertuko diguzu. Jakob eta Abraham gure gurasoei aspaldiko egunetan hitza eman zenien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erruki hor da jauna eta bihotz bera, erruki hor da jauna eta bihotz bera. Bedeinkatu nere harimak jauna, nere barru osoak haren izen santua. Erruki hor da jauna eta bihotz bera. Bedeinkatu begi nere harimak jauna, ez dezaraztu haren mesedea. Erruki hor da jauna eta bihotz bera. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik aitza zuri jauna. Aldi hartan, zergalariak eta pekatariak hurbildu ohi zitzaizkion Jesusi entzutera, eta fariseuak eta lege maisuak marmarrean hasi ziren esanez, honek ongi hartzen ditu pekatariak, eta jan ere egiten du haiekin. Orduan parabola hau esan zien Jesusek, gizon batek bi seme zituen, gazteenak esan zion aitari, aita, emaitazu dagokidan senipartea, eta aitak ondasunak banatu zizkien. Handik egun gutxira, seme gazteena zituen guztiak bildurik urrutiko herrialde batera joan zen, eta han lasaikerian biziz ondasun guztiak jan zituen. Dena xautu zuenean gosete handia sortu zen herrialde hartan eta beharra sentitzen hasi zen. Orduan herrialde hartako batengana joan eta haren morroi jarri zen, eta hark bere sailetara bidali zuen txerrizai. Txerrien janari zen ezkurrez sabela betetzeko gogoak ematen zion, ez baitzion inork jaten ematen. Orduan bere baitara itzulirik esan zuen, 11 langile bada nire aitarenean nahikoa ogi duela, eta ni hemen goseak hiltzen. Jeiki aitagana joan eta esango diot, aita, pekatu egin dut jainkoaren eta zure aurka. Ez dut gehiago seme izena merezi, arnazazu zure langiletako bat bezala. Eta jeiki eta aitagana abiatu zen, artean urruti zegoela ikusi zuen aitak, eta erruki izan zuen, eta laisterka joanik besarkatu eta musuka hasi zitzaion. Semeak esan zion, aita, pekatu egin dut jainkoaren eta zure aurka, ez dut gehiago seme izena merezi. Aitak ordea esan zien morroiei,
atera berehala soinekorik edarrena eta jantzi ezaiozue. Ipiniraztuna eskuan eta jantzi oinetakoak, ekarri zekor gizendua eta hil, egin dezagun festa otordua. Nere seme hau hila baizegoen eta berriz bizi da, galdua zegoen eta aurkitu egin dugu. Eta festa hasi zuten, seme zaharrena soroan zen, etxera hurbiltzean soinua eta dantzak sumatu zituen eta morroi bati deiturik zer gertatzen zen galdetu zion. Morroiak erantzun, zure anaia etorri da eta zuen aitak zekor gizendua hindu, semea onik bereganatu duelako. Seme zaharrena biziki eserretu zen eta ez zuen sartu nahi. Atera zen aita eta erreguka hasi zitzaion, baina hark erantzun zion aitari. Hainbeste urte da zure zerbitzuan nagoela, zure agindurik behin ere hutsegin gabe. Eta ez didazu sekula antxume bat ere eman lagun artean jateko. Eta horrako zure seme hori emagalduekin zure ondasuna jandituen hori, etorri denean zekor gizendua hil diozu. Aitak erantzun zion, seme, zu beti nerekin zaude, eta nirea den guztia zurea dezu. Baina egoki zen festa egitea eta postea, zure anaia hau hila baizegoen eta berriz bizi da, galdua zegoen eta arkitu egin dugu. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Oso parabola ezaguna, entzun berri dugu, Garizumako giro honetan oso modu berezian entzuten dela. Eta batez ere agertzen zaigu, gizakiak nolakoak eran, askotan gureari bakarra erreparatzen diogu eta momentukoari. Pentsatu gabe besteengan eta pentsatu gabe horrek eduki ditzazken ondorioengan. Bestaldetik ikusten dugu Jainkoaren errukia zenbaterainokoa den. Eta horixe da parabola honen helburu nagusia, baina ez bakarra. Baita ere erakutsi nahi dugu gizakiak besteekin batzutan ez gerala Jainkoa bezin errokitsu. Jainkoak erresago barkatzen duela eta sakonago barkatzen duela askotan guk besteei baino. Hori behin baino gehiagotan agertzen zaigu evangeliotan ideia hau ze importantea den eta baita ere Jesusek aita gurean jarri zigun. Guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, barkatu behar dugu guk ere. Hoixe da, kostatzen zaigu, eta ez bakarrik barkatu, baita ulertu ere. Besteekin gogorrak, besteekin zorrotzak izatea, ez baita Jesusek nahi duena. Eta askotan arrokeritik, soberbiatik dator besteak, seinalatu besteak, kondenatu besteak nahi du. Jesusek, bai, ikusita zer dagoen ogita zer gaizki, ontzat eman gabe gaizki dagoena, baino baita ere bihotz zabalak eta errokitsuak izan gaitezela, bera gurekin den bezala. Sakramentu honen bidez, emaiguzu jauna gure erospenaren fruitua. Bizitzako bide oker oro saiesturik salbamenaren ondasunetara eraman gaitzan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen eta egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, Jainko ahal guztidun betiereko horri. Guk zuri eskerrak ematea nahi bai duzu, penitentzia eginez eta janedanetan neurria hartuz. Horrela gure pekatari arrokeria ezirik eta gose direnei jateko emanez, zure bihotz zabalaren antzeko izan gaitezen. Horregatik, aingeru guztiekin batean bihotz batez gorespen hau kantatzen dizugu.
Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zerugoienetan. Bereinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zerugoienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogiardo hauek zure espiritu xuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazu eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon, gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizi elitz dezagun Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun gure ita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldean erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezurregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea, beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkari. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua erroki jauna, Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua erroki jauna, Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua emaiguzu pakea. Hona hemen Jangoikoaren bildotsa, hona munduko pekatuak entzen duena, zorion suak jaunaren maira deituak jauna, ni ez naiz inor, zuen etxean sartzego, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Eman jauna, zure herriari, hartu dugun sakramentua sarradia jauna gure bihotz barrureño, eta eman dezagula bere indarra Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuen eta zure espirituari berinka zaitza dela jenko guzialduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jangoikoari.